Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan Mikel Begoña komikilariarekin eta Mintzolako Carlos Aizpuruarekin hitz egingo dugu. Hala ere, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1923ko irailaren 13an, Primo de Riverak estatu kolpe bat eman zuen Espainian diktadura ezarriz. Gainera, irailaren 13an ere, baina 1971an, Stella McCartney Britaniar moda diseinatzailea jaio zen. Horretaz gain, gaurko egunez, 1985 urtean, Japonian Super Mario Bros. Atera zuten. Eta 2 urte beranduago, 1987an, Hannibal Gordon argentinar kriminala hil zen. Ikus ditzagun orain gaurko lerroburuak. Arrotxapeako gaztetxearen desalojoa salatzeko manifestazio jendetsua eginda Iruñan. Aroztegiak gelditzeko eskaera Nafarroko Parlamentura eraman du Arozta Herri Plataformak. Hainbat talde ekologistek Kaparrosoko Valle de Odieta makroetxaldean egin diren irregulartasunak txosten batean aurkeztu dituzte. Nafarroak 29 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, kaskanten erregistratu dira 6 positibo. 200 persona langabek hartuko dute parte udazken honetan prestakuntza eta enplegua uztartzen dituzten ikastunen sektoreko eskoletan. Iruñeko udalak epea ireki du urriaren 22 bitarte egile berriendako euskarazko literatur lehiaketan lanak aurkezteko. Iruñara dator berriz ere munduko puzlerik ezagunena ordenatzeko erronka, Erno Rubik Hungariarren kuboa. Asteontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Bihar arratsaldeko 4:00 Zorionak Marimotots ikuskizuna egonen da Antsoaingo antzokian. Asteazkenean gainera arratsaldeko 7:00 aurrera 8 komaldiko bertso saioa izanen da Katakraken. Eta azkenik, ostiralean 8:00 Ibilbedi taldearen kontzertuaz gozatzeko aukera izanen da Burlatako kulturetxean. Gaurko komunikabideen azalak aztertzera pasako gara. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, Foru Ogasunak zergen beherapena planteatzen die errenta txiki eta ertainei. Argazkiaren bidez, osasuna desfondatuta aritu zela nabarmentzen du. Horretaz gain, oposiziorik gabeko batzar batean CVCri gehiengoaren babesa eman ziotela jakinarazten du. Baita, eta gai aldatuz, Memoriaren Institutuko DNA bankuak dagoeneko 30 biktima identifikatu dituela ere. Bestalde, Burlatan labanez zauritutako bat izan dela aipatzen du, 2 gazte talderen arteko borrokan. Eta bukatzeko, lizentziarik gabeko turismo pisuek berreskuratu ahal izango dutela azpimarratzen du gaurko azalak. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularra, mahatxaren prezioaren gainbeherak Nafarroan kalitatezko mahatx bilketa kaltetzen duela da. Argazkian, osasunak sadarren jasotako kolpe gogorra nabarmentzen du. Bestalde, bazkideek CVCri atxikitzearen alde egin dutela jakinarazten du azalak. Eta amaitzeko, Iruñean, Korreoseko 79 plaza lortzeko proba 1000 lagunek egingo dutela iragartzen du. Pasa gaitezen gararen azala ikustera. Titularrak, Paul Molak, Frantziako Batzar Nazionaleko diputatu bretoiaren hitzak nabarmentzen ditu. Argazkiaren bidez aldiz, Kontxako banderaren garaileak, Santurtzi eta Arraun lagunak izan direla azpimarratzen du. Eta azkenik, Donostian 13/13 auziaren eta torturaren salaketa egin dutela nabarmentzen du egunkari honek. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak, behin hipika txapelketa amaituta, hondarra kentzeko ardura nork hartuko ote duen galdetzen du. Bestalde, larunbatean arrotxapean gaztetxe baten beharra aldarrikatzeko jendetza bilduzela jakinarazten du komunikabide honek. Eta azkenik, Nafarroan astea 39 koronavirus kasurekin amaitu dela aipatzen du. Joan gaitezen orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur hegoaldeko haizeak enbarazu egingo du.
Indartsu ibiliko da haizeguneetan eta temperatura nabarmen igoko da ipar isurialdean, bereziki kostaldean. Maximoek 30 graduak gaindituko dituzte ia denean. Goiz partean urdingune zabalak agertuko dira. Arratsaldean hodeiak ugaritu egingo dira, bero hodeiak garatuko dira eta zaparrada trumoitsu batzuk bota ditzake barnealdean. Baliteke arratsaldean haizeak kostaldean ipar mendebaldera egitea. Eta bihar, asteartean, ezegonkortasuna handitu egingo da eta temperatura maximoak jaitsi egingo dira. Hodeien presentzia nabarmena izango da egun osoan, bereziki egunaren bigarren zatian. Arratsaldean ezegonkortasuna nabariagoa izango da eta zaparradak eta trumoi ekaitzak izan ditzakegu, batez ere barnealdean. Hegoaldeko haizea nagusituko da eta arratsaldean kostaldean tarteka iparraldeko haizea ibiliko da. Kaixo, Mikel, zer moduz? Kaixo, zer moduz zuok? Ni oso ongi, zu zer moduz? Ba hemen, itxaroten, zuen galdera eta entzuteko zai, eta, bueno, komikia atara dugu eta laster Nafarroako komikia azokan izango gara, eta, bueno, hemen. Eta, bueno, garrantzitsua iruditzen zaizu, halako komiki azokak antolatzea? Bai, noski, ze komikiak batez bere behar dago irakurleak, eta irakurleen artean eta egileen artean zubi bat, komikiak azokak izaten dira. Bai. Orduan, zer da, nolabait erakusleio bat zuentzako? Bai, noski, erakusleio bat, aurkezpenak egiteko, hitz egiteko, gure artean geratzeko bere, bai, askotan komiki azoketan eta ezagutzen gara, elkar ezagutzen gara, beraz oso positiboak izaten dira eta beharrezkoak. Bueno, ez, komiki azoka ez da bakarrik komikiak saldu da aurkeztea, baizik eta gero ere, tailerrak daude, bestelako jarduerak, ez, espazio ezberdinetan ere egiten dira jarduera hauek. Erakusketak bere bai, danatarik. Orduan, komiki jaialdi baten inguruan hainbat gauza mugitzen dira. Editoreak agertzen dira bere bai, komiki jardunaldietara eta, bueno, aukera bat izaten da bere bai, komikiak aurkeztu edo proiektuak aurkezteko eta proiektu horiek saltzeko azoketan. Eta, bueno, gero komiki osteko afarietan eta, bueno, askotan gauza asko bere bai lotzen dira eta politak izaten dira. Eta, bueno, esango zenuke urtetik urtera geroz eta jende gehiago gerturatzen dela Nafarroako komiki azokara, geroz eta ezagunagoa dela edo jende gehiago erakartzen duela komikiaren mundu honek. Bai, nik komiki azoka ezagutu nuen duela, ez dakit, 7 urte edo 8 urte, egon ginean behin. Geroztik gara bueltatu gehiago. Baina Oiartzuna, bai, gero eta gehiago dauka Iruñako edo Nafarroako komiki azoka. Eta, bueno, konta eguzu pixkat ez, ze komiki aurkeztuko duzuen? Bueno, gu gatoz, Navarralderen proiektu baten komiki proiektu bat gauzatu dugu. Eta da, bueno, Benjamin Tuterakoaren pasarteak erreskatatu egin ditugu eta 20 horriko komiki batean aurkeztu. Benjamin Tuterakoaren bidaia aparta. Hemen hau da komikia aurkeztuko duguna komiki azokan. Eta nori dago zuzendua komiki hau? Bueno, nik uste edozein aproposa izan daitekela. Testua badauka, nahiko testua, orduan, ez dakit, irakurle zale pizka bat behar dago izatea irakurlea. Baina nire ustez nahiko erraza da irakurtzeko eta, bueno, abentura pizka bat bere bai uztartzen dugu eta naiz eta oinarrian dagoena da Benjamin Tuterakoak idatzi zuen liburua. Eta liburu hori nahiko luzea da komiki txiki batean dana azaltzeko. Pasarte batzuk aukeratu ditugu eta gero pasarte horiek irudiz bihurtu ditugu eta kontakizun bat
nire ustez, nahiko argi geratzen dena, ezta? Azten da Tuteran, antxo jakitunaren jauregian, eta Benjamin Tuterakoa bertan bizi izan, Aljaman edo juduen auzoan, jauregira doa bere bidaia erregeari kontatzera. Eta hori da apur bat komikiaren hildoa edo. Bueno, orduan ez nahi ez historia gustoko izan behar edo Tuterako Benjamin ezagutu behar komikia hori irakurtzeko. Ez, baina, pixka bat historia gustoko izan beharko du irakurleak, baina ez dakit. Batzutan, adibidez, Frantziako komikigintzan badago genero bat dela Erdi Aroko abenturak eta jorratzen dauen komikigintza bat. Eso espezializatuta horretan, gai horretan. Eta publiko bat badaukana. Gurean bere aukera dago lako komiki genero bat sortzeko, ze, hor dago gure Erdi Aroa, Nafarroako erresuma ardatzi ipinita, hainbat abentura eta hainbat historia eta hainbat kontu sortu eta kontatu daitezke. Kasu honetan, Benjaminiena kontatzen dugu, bere bidaia, zelan Mediterraneo inguruan eman zuen buelta bat, egon zen Ebrotik bera joan zen hasi zen bidaia, Tortosara, eta gero Frantzia, Italia, Bizantzion, eta Bagdadera arte heldu zen. Eta handik buelta egin zuen Alejandriara, eta gero Siziliatik berriro bertatu zen Tuterara. Hor dago kontatzeko makina bat gauza, sakontzeko, ze, klaro, gure komiki hau neko txikia edo laburra da, ezta? Baina ematen du, eta gauza asko daude kontatzeko, eta erakargarriak izan aldirenak, eta, hor daude. Aukera dago kontatzeko emate gauza. Eta erakargarriagoa da komiki baten bidez kontatzea, beste modu bat kontatzea baino, ala, azken finean modu desberdinak daude eta denak egin beharko lirateke. Bai, modu desberdinak daude. Lengoia bakoitza, genero bakoitzak, adibidez literaturak dauka bere baliabideak eta komikiak dauka bere beste baliabide batzuk. Gauza ezberdinak dira. Eta edo sinema bere bai, sinemak bere beste ezaugarri batzu ditu. Komikigintza baten, igual komiki batek, filma batekin, izan daiteke hainbat harremana edo hainbat puntu antzekoak direna da, narrazio bat, sekuentziala, historio bat kontatzen doa, pelikula baten egiten da moduan, baina pelikula bat baino askoz merkeagoa da. Orduan, hortik bere abantaila badauka komikiak. Eta, arte bakoitzak dauka bere ezaugarriak eta komikiak dauka bereak. Eta, hemen, esango zenuke komiki mota honek, pixkat historikoek, badutela bere publiko, aipatu duzu, Frantzian genero bat osatzen dutela eta baduela bere publiko konkretua, hemen publiko hori badago? Hemen txikiagoa da, dana da txikiagoa, eta benetan hemen esan nahi dut Euskal Herrian, baina Espainia orokorrean hartuta bere, Espainian ez dago benetako komiki merkatu handi bat. Komiki merkatu handia dira edo Frantzia, edo Estatu Batuak, edo Japon, horre dira 3 nagusiak. Orduan, publiko bat, batez bere, Frantzian dago. Eta salmenta horretatik bizitzeko eta salmentak ondo ematen direnean Frantziko merkatuan daude. Eta han badago ohitura bat, komikiak erosteko, eta komiki historikoa horren barruan hainbat aspalditik egin den generoa da. Eta oso ondo saltzen da, eta badago autoreak horretara dedikatzen direnak. Eta hemen posiblea izango da, halako zerbait sortzea, joango da garatzen merkatu hori, ala oso zaila. Apurka horretara goaz. Gero eta, ez dakit, azkeneko 7-5 urteetan, komiki kopurua handiagoa da, euskaraz, eta
publiko bat bere badago, saldu egiten da, hasi da saltzen nahiko ondo, bai, helduentzako komikiak eta baita bere baita ere umeentzat komikiak, lehen ez zegoen iaia komikirik euskeraz umeentzat, eta hori bere bai, horretan bere aurrera egin dugu. Orduan, gaur egun, 2021 badago hainbat komiki produktu irakurri nahi duenarentzat. Genero guztietakoak, novela grafikoa, album franko-belgiarra horren estiloko komikiak bere bai argitaratzen dira, batzuk itzultzen dira, kanpokoak itzultzen dira, baina sortzen dira bere bai bertan. Eta gero, esan dudan bezala, umeentzat bere hainbat komiki argitaratu dira, azken urteetan. Dena denez, ohiturarik ez duen norbaitentzat agian nahiko zaila da lehenengo pauso hori ematea, ez? Lehenengo aldiz komiki bat irakurtzea. Bai, baina, ohitura egon zan, eta galdu egin zan azken urteetan, ez dakit, etxe guztietan egon dira TVOak, betiko TVOak izaten zirenak, eta Mortadelo eta Filemon hori denak irakurri dugu. Gaur egun asko irakurtzen den komiki mota eta gazteek asko irakurtzen dutena da manga. Manga bere hor dago, eta komikia da, eta gazteek pila bat asko irakurtzen dute. Baina ona da, manga bai, baina beste komiki mota batzutara, komiki batzuk mota ezberdineko komikiak bere bai, argitaratzea eta publikoari eskaintzea. Eta egon badago, euskeraz, eta nik uste dut nahi duenak hor daukala aukera. Eta denek eman beharko genioke aukera bat ala agian ez da denentzat, komikiaren mundu hau. Komikiak eranantza da, baina, gertatzen dena da komikiak gaur egun kompetentzia handia daukala beste medio batzuekin, baina hori gauza bera gertatzen da nobelarekin. Agian lehen novela bat irakurtzea, baina gaur egun, ez dakit, jente nagusiak asko jarraitzen du irakurtzen, eta irakurle berriak batzuk sartzen dira, beste batzuk hor geratzen dira, baina, hori da. Pizka bat da, lehenengo egon behar da eskaintza, eta eskaintza badago, eta eskaintza horren barruan beti dago komikiren bat zure gustuetara egokitzen dana. Eta hori, baina lehenengo emon behar dana da ezagutzera emon behar da. Eta daude, aurten, eta batez bere, ez dakit, adibidez, udazken honetan, agertu dira, ez dakit zenbat komiki, baina mota ezberdinekoak direnak, publiko guztientzat egokiak izan daitezkenak, eta hor daude. Eskaintza barria, baina azkeneko 5 urteetan bere bai, atzera begiratzen badugu bere, eskaintza oso zabala da. Orduan, hori da lehenengo pausua. Eskaintza badago, eta eskaintza badago orain jendeak ezagutu egin behar du. Jendeak ezagutzen badu, seguruenik aurkituko duela, bere gustukoa den komikia. Eta horretarako daude komiki azokak, ere? Bai, hori da baliabide importante bat. Badaude batzuk Euskal Herrian, badaude beste asko Euskal Herritik kanpo, Angulemekoa bere bai nahiko gertu daukagu Euskal Herritik, eta komiki azoka horretarako oso importanteak dira. Gero badaude beste bitartekari batzuk, badaude blogetan idazten duten kritikariak edo komentaristak edo direnak, gero telebistak bere bai horretan lan handia egin dezakete. Hori da, azkenean ezagutzen dena, saldu egiten da, ezagutu egiten da, eta bere bai argitaletxentzat ondo saltzen duen gauza bat badauka eskuartean, posago sartuko da hurrengo proiektuan, ze askotan, komikiak argitaratzea garestiagoa da beste liburu mota batzuk baino argitaratzea baino. Orduan, dana dago lotuta. Komiki azokak, komunikabideak eta Eta zuek noiz egongo zarete komiki azokan zehazki? Egongo gare, eta aurkezpena egingo dugu Iruñan, uste dugu goizean egingo dugula, el liburu denda da
Egingo dugu prentsaurreko bat, etorriko dira Angel Rekalde uste dut egongo dela gurekin. Bueno, esan behar dut, marrazkilaria izan dela Iñaket, nik gidoia idatzi dut, komiki honen gidoia. Eta bioko egongo gara, Angel egaz, Iruñan, goizez aurkezpena egiten. Eta arratsaldez egongo gara komiki azokaren programazio barruan, Nabarralderentzat komikiak sortu ditugun egile guztiak. Orain arte Nabarralden 4 komiki argitaratu dira, eta guztiok egongo gara bertan. Josebizki, Adur Larrea, Asisko eta Azpi. Eta gero gu. Bueno, orduan no ez, oso interesgarria izango da. Bai, mahai inguru bat edo izango da. Orduan, arratsaldez mahai ingurua izango da eta goizez egingo dugu aurkezpena. Bueno, dena denez, informazio zehatza azokaren webgunean edo, aurki daiteke, ez? Bai, oraindik falta dira egun batzuk, urriak batera arte, urriak batean izango da hori, eta joango gara zabaltzen eta. Bueno, primeran. Eta nori gomendatuko zenioke agian, horretara gerturatzea? Bueno, edo nori, ni uste dut bere bai, adinaren aldetik, ondo, edo zein, umeentzat edo gazteentzat bere interesgarria da, zabaltzea nor izan zen Benjamin, tuterakoa. Batzuk, tutera bertan, entzuna daukate Benjamin, bidaiari handi bat egon zala, existitu zala, baina askok ez dut ezagutzen. Orduan apur bat, sakontzeko aukera bat, bada komikia orduan. Edo zeinentzat, interesa badauka komikiaren edo Benjaminen eta Nafarroko historiaren inguruko informazioa ezagutzeko, hoientzat izan daiteke interesgarria. Eta zuretzako nolakoa izan da, ez? Proiektu honetan lan egitea, berezia izan da? Nola bait? Bai, berezia izan da. Normalean gure kabuz eta nahi dugun komikiak gure erara jorratzen duguz, eta hau pixka bat erdien kargua izan zanez, horra adosten ibili gara, Nabarralde elkartearekin, gai batzuk. Lehenengo gaia bera Nabarraldek jarri zigun, eta pozik hartu genduen, eta niretzat aukera izan zen bere bai, figura honen inguruan sakontzeko eta garai honen inguruan sakontzeko. Eta horretan ibilinaz, eta ikusi doaz, badaudela hainbat izan da hurbilketa bat, baina sakontze bat egiteko, sakondu daiteke pila bat, eta lehen esan dudan bezala, historia asko sortu aldira 12. mende honetan, eta Nafarroaren inguru honetan. Orduan zuretzat zer egin behar izan duzu ikerketa lan asko? Bai, baina gustura egin dut ikerketa hori. Lehenengoa, Benjaminen liburua irakurri behar izan dut, eta joanaz ikusten nondik ibili izan Benjamin, bere ibilbidea zein izan zen, eta berak ematen duen ikuspegia, berak batez bere, lehenengo deskribatzen duen arteki bakoitzean da, bertako juduen komunitateari inguruko datuak eta ematen ditu. Baina horretaz aparte ematen du bere ikuspegi oso polit orduko geopolitikari buruz. Ikusten dugu, ekialdean nortzuk diran boterean daudenak, eta oso interesgarria da. Baina bestalde, nire honetan egin dudan beste aportazio bat, edo izan da, Benjamin bueltatu zen garaian, tuterara etorri zen garaian, Nafarroan zegoen gatazka bat, gero mendetan jarritu duen gatazka bera da, baina momentu honetan Gaztelako erregearekin borroketan dabil. Eta justo hamarkada honetan, 70. hamarkadan, Nafarroa galtzen dau, mendebaldeko erreinuaren
parte handi bat, Rioja eta baita Bureba bere bai. Bureba da Burgosen iparraldean dagoen eskualdea. Nafarroarena izan zena hainbat mendetan, galdu egin zuen. Eta apur bat geroago, baina ja komiki honetan hori ez dugu ikutzen, galduko ziren beste probintziak, mendebaldeko beste probintzi batzuk. Baina lehenengo sufritu zuen lehenengo golpea Nafarroak orain izan zen. Eta hor deskribatzen dugu zelan Keleko gaztelua galdu zen, Riojan kokatuta dagoen gaztelua, eta alde horretatik oso polita da, niretzako oso polita da, ikusten dut hor badagoela paisai bat, badagoela inguru bat, Rioja eta Ribera, eta alde hori oso egokia da marrasteko eta historia sortzeko, hor daukagu, piloi bat, eta oraindik ez dela inoiz jorratu, Eta hainbeste gauza egonda, ez? Sakontzeko etorkizunera begira, zer agian beste komikiren bat egin beharko duzu, Bagabiltza beste komiki proiektu batzuetan, momentuz Harri eta Argitaletxearekin argitaratuko dugu komiki bat, datorren urterako. Eta, hori ez dauka historiarekin, ez da zer ikusirik da olako thriller bat edo olako zer izango da. Eta hori suposatzen dut, datorren urteko abendurako edo bukatuta egongo dela. Eta gero ondoren, ez dakit, beti gaude zabalik, gauza berriak egiteko. Eta niri batez bere, gustatzen zait apur bat, sakontzea gure inguruko historietan. Batzuk historia handiak, baina beste batzuk historia txikietan bere bai. Nire inguruan daudenak, eta horrek, askotan, komikietara eramaten ditut historia horiek. Orduan ez, hemendik aurrera ere izango ditugu, komiki gehiago. Bai, ez dira faltako. Ez dakitez, agian amaitzeko zerbait faltatu izan den, esateko, ala bestela, ze mezurekin gustatuko litzaizuken bukatzea? Bukatzea, alduena, urriaren batean, nia gerturatzen bada komiki azokara, ikus dezatela Navarraldek argitara dagoen komiki sorta ederra, 4 komiki argitaratu ditu, horretan segitzeko asmoa daukate bere bai, eta jarretu dezatela berria izaten behintzat. Primeran, mila esker, Mikel gurekin hitz egiteagatik, eta primera jendadia. Zu hori. Beste bat arte. Bale, Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Arangurenen Aranetxeak ikasturterako euskarazko eskola laguntza eskaintzen du, San Pedro eta Irulegi eskola publikoen laguntzarekin. Aranguren ibarrean erroldaturik eta lehen hezkuntzako 4., 5. eta 6. maila eta DBH-ko lehenengo eta 2. maila egiten ari diren ikaslentzako izanen da. Jarduera Aranetxean garatuko da, Mutilloako kale nagusiko 2. Astelen, astearte eta ostegunetan 5-etatik 7-etara, eta urriko lehen astean hasiko da. Programa 2 zatitan egituratuta dago. Lehenengoan, ordu bateko iraupena izango duena, parte hartzaileek hezitzaileekin batera etxeko lanak egingo dituzte. Horiek egiteko materialak eta testuliburuak parte hartzaileek ekarri beharko dituzte. Eta 2. zatian, ordu bateko iraupena duena, parte hartzaileek tailer eta jolasak egingo dituzte sormena, trebetasun sozialak, parte hartzea, kooperatibismoa eta horrelako baloreak lantzeko. Horretaz gain, euskara ikasteko Arangurengo ibarrak 2 ordutegi eskainiko ditu hastapen mailarako. Urritik ekainera, astearte eta ostegunetan, goizez 9 eta 4-etatik 12 gutxitara eta arratsaldez 4 eta 4-etatik 7 gutxitara. Ibaialdeko lokaletan burutuko dira klaseak eta 165 orduko ikastaroaren prezioa 322 eurokoa izanen da. Informazio gehiago nahi izanez gero, euskara zerbitzura deitu daiteke. Gainera, euskara ikasteko diru laguntzei buruzko informazioa udalaren webgunean kontsulta daiteke.
Eta azkenik, ingurune zoriontsuak sortzen proiektuaren parte hartzeko tailerrak hasi direla jakinarazi dute. Irailaren 15ean proiektuaren aurkezpena egingo da kulturetxean. Tailerrak zabalik daude herritar guztientzat. Horietan guztietan gainera, ongizateari buruzko prestakuntza ekintza txiki bat egingo da eta asistentzia librea izango da. Urriaren 2an, larunbatarekin, Gaztediaren etxean Iruña Open 2021 eginen da. 2017tik Iruñan ospatzen den Rubiken kuboak ebazteko txapelketa. Txapelketarako prestakuntza gisa, urriaren 1ean, ostirala, 6etan, Espainiako Rubik jokalaririk onenetariko batzuk doako astapen lantegi bat emanen dute 12 eta 30 urte bitartekoendako. Oraingoan, 5 modalitate eta 30 parte hartzaile egonen dira. Ofiziala izanen ez den txapelketa batean, Rubiken kuboaren munduko elkarteak topaketak mugatu baititu pandemiaren ondorioz indarrean dauden osasun neurriengatik. Hala ere, Iruñean eginen den txapelketan lehiaketa ofizialen prozedura formal guztiak beteko dira. Beraz, aukera ona izan daiteke buruausgarri horren ebazpen azkarrean hasten ari direnendako. Honenekin neurtzeko txapelketa handien baldintza berberetan. Gaur, ordu batetan, zabaldu da epea Iruña Open 2021 txapelketan izena emateko speedcubinspain.org webgunean. Lantegian, irailaren 27tik aurrera, astelena ematen halko da izena, aurrez aurre Gaztediaren etxean edo telefonora deituta. Saioan, 20 toki egonen dira eta izen ematearen urrenkeraren arabera esleituko dira. Eta horretaz gain, Iruñeko udalak ere epea ireki du egile berriendako euskarazko literatur lehiaketarako lanak aurkezteko, poesia eta narrazio modalitateetan. Bigarren urtez, lehiaketa honetarako lanak online aurkez daitezke, pamplona-eskultura.es ala iruñakulturada.eus edabideetan. Lanak aurkezteko epea urriaren 22an amaituko da. Udal ekimen honen xedea da literatura sormena sustatzea euskaraz eta aurrez idatzi ez duten pertsonak idaztera animatzea. Lehiaketak 3 sari banatzen ditu modalitateko, 2.500, 1.000 eta 500 eurokoak. Gainera, epaimaiak 250 euroko 4 aipamen emanalko ditu, lanak zein modalitatetan aurkeztu diren kontuan hartu gabe. Udalak sariak argitara emanez gero, horiek gainontzeko saridunekin batera agertuko dira. Horrela, lehiaketa 31. ediziora iritsi da, 2020an bezala, bertsopaperen modalitateak Iruñeko bigarren bertsopaper lehiaketa eratu du. Iruñeko udalak, Nafarroako bertsozalen elkartearekin antolatutakoa. Kaixo, Carlos, zer moduz? Kaixo, ongi, eta zuek? Ongi baita ere. Bueno, zer moduz zabiltzate, ez? Nintzolatik. Bueno, ongi, esan beharko dugu. Badirudi, ez, tunel luze honen bukaera iristen ari dela, eta argia ikusten ari garela gu ere, eta tira, horrek ere laguntzen digu pandemia aurreko animoa berreskuratzen, eta, bueno, eta aritzen, ez da. Bai, bueno, gainera aurten ere, ez, beste urteetan egin duzuen bezala, ikerketen deialdiak, ez, zabaldu dituzue, diru laguntza batzuk emateko ahozko kultur sorkuntza, ez, lantzen duten edo ikertzen duten pertsona horientzat. Bai, hori da, badira bi gauza diferente, ez, bat da Gral saria deitzen duguna, horiek dira ja, gradu amaierako lanak, unibertsitateko gradua edo musika ikasketen gradua edo antzerki ikasketen gradu bukaeran edo ikasketen bukaeran egin behar den ikerketa lan hoien sari bada eta beraz ja badira bukatutako lanak aurkezten dira, ezta? Eta bestetik da proiektu saria. Horre erran nahi da deitzen duguna ikertzeko proiektua dira eta gero hoietako bat hautatzen dute epaileek eta ematen zaio urtebeteko epea proiektu den hori ikerketa gauzatua izan dadin. Orduan, Gral saria da 500 euroko sari bat
eta bestea proiektu saria da 2.000 euroko sari bat. Eta biak ala biak deitzen ditugu Mikel Laboa katedrarekin batera. Hori da Euskal Herriko Unibertsitateko katedra bat. Eta, bueno, elkarlanean gabiltza, orduan beraiek ematen dute parte bat, gu bestea, eta horrela, pixkat ahozko kultur sorkuntzaren ikerketa, euskarazkoa, batez ere, sustatzeko deialdiak dira. Somatzen zenuten nolabait falta zegoela, gai hau etzela asko ikertzen edo behar beste? Bai, pixkat hortarako ere sortu zen mintzola, eta nik uste dut denborak eman digula arrazoiaz, azken 10 urte hauetan, 6-7 tesi doktorale martxan ezarri dira, batzu jadanik bukatua dira, defendatua dira, eta haien egileak unibertsitateetan ari dira irakasle gisa, beste batzuk bidean datoz, eta heldu den urtean edo hemendik 2 urtetara defendatuko dira, eta horiek baldin badira ere ikerketa potoloenak nolabait errateko, tartean badaude ikerketa txikiagoak ez horregatik interes gutxiago dutenak, baina badira master bukaerako lanak, edo aipatutako gral sariak jaso dituztenak, edo aurkeztu direnak, eta nahiz eta saria ez dukan, lan ederrak direnak. Eta barrez, da batez ere nik uste dut garrantzia baduela edo lortu duela, mintzolak lortu du pixkat itxasargi bat izatea, ez? Kosta oso zabala da, ikerkuntzaren kosta oso zabala da, eta pixkat bihurtzea, kontxo, ahozko kultur sorkuntzari buruz ikertzeko, hementxe baduzu txoko bat, baduzu laguntza bat, baduzu esperientzia duen jendea, eta batez ere ahozko kultur sorkuntza horren barnean, bertsolaritzaren kasuan, baduzu dokumentazio zentro oso bat, eta bertako langileak eta aholkulariak zuri laguntzeko pres daudenak, ez da? Orduan, ikerketan dabilenak badaki hori sekulako mauka dela eta laguntza dela, beste buruko minak eta denbora aurrezteko. Eta zertarako balio du, ez? Ahozko kultur sorkuntzaren inguruan ikertzeak. Ikerketa hauen emaitzek, ez? Gero zertarako balio digute? Zertarako balio dute, batetik jakiteko, zer garen, nola garen, eta gero nola hobetzen aldugun. Nola, esaten da ez da, ikertu eta gero innovatu ez da, edo berritu ez. Berritzeko eta hobetzeko. Ondarrean da, ikertzen da, ezagutzeko, norbere burua, norbere ingurua, baina hobetzeko. Erranen nizuke konparazione, bada tesi doktore tesi bat martxan dena, eta ikertzen ari da bertsolarien prosodia. Erranen baita, musikalitatea, mintzatzerakoan, kantatzerakoan, kontxo, horre gauza hainitzateratzen dira, bizik interesgarriak izaten aldirenak, gero kantatu behar duen bertsolariak, kontxo, bere kantaera hobetzeko. Eta hori da, bertso sorkuntzaren parte bat, kantaera parte bat. Adibidez, horretarako ez da. Eta orduan, esan dugun bezala ez, bat da ikerkuntza proiektuei emandako saria eta beste bat gral lanei. Eta, orduan, nora aurkeztu daiteke? EHUko ikasleak, ez? Proiekturen bat... Bai. Lehen urtean, Mikel Laboa katedrarekin egin genuen deialdia, eta pixkat ez ginen konturatu, baina beraiek zedarritzen dute beraien kampusetara, eta hola, gero guk horietatik kanpora gaude, guk Euskal Herri osorako egin genuen deia. Orduan, bigarren aldi honetan, berdin du ze unibertsitate, berdin du, eta areago unibertsitatetik kanpo erran bezala, musika goi mailako ikasketak egiten diren lekuetako ikasleek, edo antzerkiko goi mailako ikasketak dituzten ikasleek, ikasketa bukatu eta egin behar duten ikerlan hori aurkeztu dezakete deialdi honetara, gralen deialdi honetara. Eta bestera, proiektu saria ez du baitezpada edo nahita nahiz izan behar master bukaerako lan bat. Nik ikertu nahi baldin badut, Nafarroko jotaren bilakaera eta egoera eta egin dezaket masterreko lan bukaerako lan izan gabe.
Baina beti ere, bete behar dira hor dauden oinarrietako baldintzak. Eta, baldintzak eta deialdi oinarriak eta eskaera egiteko, dena dira mintzola.eusen, hor dira. Bueno, eta epea urriaren 20 arte, ez? Hori da, urriaren 20 arte, bai. Deialdia egin genuen uda itzinean, uda itzinetik, denbora aski bukateko, pixkat batez ere proiektua egin behar duenak, ze gralak bukatua baldin badira, kitxo, ez da? Ez dago, paperak bete, tramitea egin, igorri eta listo. Baina, proiektua, nahiz eta proiektua bakarrik izan, diseinatu egin behar da, pentsatu egin behar da, eta orduan, pixkat denbora izateko, eta, udan batzutan deskonektatu egiten dugu, baina bestetan baliatzen aldugu horrelako gauzak prestatzeko, ez da? Eta orduan pixkat, hori. Eta orain litzateke, nahiz eta hilabete falta den, orain berriz beste akulu tiki bat sartzea, entzun ez duenak edo kontxo edo gerorako utzi zuenak, oroitu dadin eta animatu dadin. Eta momentuz, lan asko jaso dituzue? Batzu jaso ditugu, bai. Aitzineko urtetan, gralaena ez da bigarrena, hirugarrena trompatzen naiz. 20 eta 14 lan jaso genituen. Orduan hori, oso pozik gaude kopuru horrekin. Eta proiektuetan izaten da, 5, 6, hortxe ibiltzen da, 4, 5, 6 proiektu izaten dira aurkezten direnak, eta holaxe. Eta urtetik urtera zer jende gehiago animatzen da? Arlo honetan ikertzera? Hortxe ibiltzen da, kopuru erraten dizut, 4, 5, 6 lan izaten dira proiektuetan, eta zeran, gralan, lehendabizikoan 20 izan ziren, eta bigarrengoan 14. Bueno, gutxiago. Gero egia da, lehendabiziko aldian, uste dute 3 ikasturteetako lanei eman ginela aukera, eta iaz izan ziren 2 ikasturteetakoak bakarrik, ez da? Orduan, pixkat, murriztu genuen, behar bat horregatik ere murriztu zen kopuru. Bai, holaxe. Vale, eta gero, epaimahaiak zer baloratzen du? Oinarrietan diren gauzak, ez dakit, erranen dizut, kontutan hartzen da gradaren kalitatea, ikerketa gaia eta helburuak ongi zehaztuta egotea, metodologia egoki izatea eta ondo garatu egotea, lana argi eta ongi idatzita eta egituratuta egotea. Gero baloratzen da ere bai, gradaren garrantzia eta originaltasuna, lanak jakintzari egindako ekarpena, maila teorikoan zein metodologikoan egindako berrikuntzak, ikuspegi interesgarria eskaintzea eta etorkizunerako lan ildoak irudikatzea. Errain baita, nola gauzatzen aldeen edo zeintzuk izan daitezken ate berriak pixkat ikertzen segitzeko edo hobetzen segitzeko. Eta gero, kontutan hartzen dena ere, euskarazko lanak izatea. Horiek, puntutxo bat edo beste jasotzen dute gehiago, pixkat hori ere badelako, euskarak helburu ez da, euskarazko ikerkuntza sustatzea. Bai, hoxe. Puntu batzuk nahiko subjektiboak ez izan daitezke, baina... Bai, subjektiboak, ez dakit, bai, epaitzen duzun hori, hau ez da matematika, orduan epaileak badira denetarikoak eta, horiek hortarako dira. Eta adibidez, ez ze lan mota aurkeztu izan dira? Edo, ez dakit, aurreko edizioan ez zeintzuk irabazitzuten? Gogoan badituzu? Orain gogoan ez, beharko nuke begiratu. Gogoan ez, baina... Bai, adibidez, gral bat, lehendabizikoa irabazi zuen, gaina Nafarra zen, neska bat zen, ahots goraz irakurtzeari buruzko grala egin zuen. Bai, eta iazkoa, beharko nuke begiratu, ez dut uste emanen direzunik astirik. Baina, bai, ez dugu guan senditzen dut, 11 gauzetan gabiltza eta... Bai, imaginatzen dut.
Bueno, baina azken finean ez, arlo desberdinetatik aurkezten direla. Bai. Zer erran nizuke, adibidez, tesien kasuan, tesiekin harreman luzeagoa dugu eta behar bada iraunkorragoa edo, lan luzeagoak direlako eta alegin handiago eskatzen duelako, izan dira erran dizut bat, bersolarien prosodia, beste bat martxan dena da Xabier Leteren obra eta hortan sartzen da ere bertso idatziak, beste bat da zer eragin duen eguneroko edabideetan ageri diren gaiak bertsolaritzan kantatzerakoan, beste bada irudia eta bersoan arteko harremana bat-batekotasunari dagokionez, eta hori adibidez bersolaritzari buruzko arte ederretan lizentziatutako batek eginen du, informatikarekin zerikusia duten beste bi tesi ere egin izan dira. Orduan hori gertatzen da, erran duzu, bersolaritzaz, afera da, bersolaritzak ikaragarrizko sustraia dituela gaur egun ere gizartean, orduan berso eskolatik pasatu diren edo bersolaritzari buruzko heziketa jaso duen jende hainitz bada gaur egun unibertsitatetan, zaleak ere bai, eta orduan lehen erran dizudana, badakite Xenpelar Dokumentazio Zentroa eta laguntzeko dagoen profesional talde bat badagoela, orduan, erresago animatzen dira, ez? Eta pixkat, bada ere haien ikerketa, nolabaiteko balioa duena, erabiliko dena, baliatuko dena, praktikan ez, gelituko dena, tiradera batean, auskalo nork irakurriko duen, ez? Orduan, alde hortatik, nik uste hori badela gakoetako bat, jende batez ere horretan animatzeko, baina berez deialdiak dira, ahozko kultur sorkuntza, izan bersoa, baina izan antzerkia, izan narrazioa, narrazioa, ipuin kontaketa, ahozkoa, kantagintza ere izaten alda, edo jota bera, edo mila gauza, ez. Zabala da, ez? Azkenan aukera asko daude. Eta ahozkotasuna bera, ez da bakarrik disiplina edo ez, adierazpide horiek baizik eta ahozkotasuna bera, ez da. Beste bat da, hori Eñaut Agirrek abiatu zuena, eta da ahozkotasuna eta bersolaritza, orduan, bersogintza hartu, eta ia ze ahozko ze zaugarria dauden, gero hori hortik ateratzen dena, baliatu dezakezu, esate baterako edabideetarako, hezkuntzarako, eta mila gauzetako aplikazioa izaten aldira. Ordunez, jendea animatu da dira, oso gauza interesgarriak atera daitezke. Aukera polit bada, eta aizu, master bat egiten nahi bazara, kontxo, osorik ez baldin bada, puska handi batean finantziatzeko aukera da, azken finean da, master bateko bukaerako lana egin beharreko gauza bada, aprobetxatzea da proiektu hori, eta berdin gralen kasuan, egin baldin baduzu gral bat, ahozko kultur sorkuntzari buruzkoa, bidali eta ia esantza edo suertea duzun. Epaia subjektiboa baitira. Eta noiz esanen duzu gero zeintzuk diren irabazleak? Handik hilabetera edo horrela, hori ere oinarritan agertuko da, etxemizka bat. Bestela oinarriak begiratzea eta listo. Hori da, Eta, gai aldatuz ez, beste beka bat ere eskaintzen duzu kilometroakekin batera, ez? Kasuntan, Goierriko hizkuntzari euskarari edo lotuta, ez? Hori ere interesgarria da, eta nahiko genuke, Gipuzkoan ez ezik, Euskal Herri guztira edatzea, ez? Azken finean, Gipuzkoan kilometroa balin badira, Nafarroa oinez bada Nafarroa garaian, erranen dugu, eta hori, Zibilaldia Bizkaian, eta eskualde bakoitzean bada bat, eta nahiko genuke olakoa izatea bakoitzean, ez da. Azken finean horre, kilometroaken kasuan, filosofia pixkat aldatu zuten, eta erran zuten, egin behar dugu, inbertitu behar dugu, geroan zerbait utziko duen,
balioko duen zerbait, bizi berritzeko eta euskara eta kultura eta bultzatzeko eta barrez. Orduan, iaz jozuten gure gana eta haiekin elkartu eta, izan zen Bilabonan ziren kilometroak. Orduan, deialdia egin genuen eta, bertako inguruko bertsozale, bertsolari eta, kulturzaleak talde bat osatu zuten eta ikertu zuten zirtoari buruzko ikerketa bat egin zuten, ezta? Zirtoa badakizu itxolariak edo berehalako erantzun askotan errimatu hori, ezta? Orain egin zuten bilketa bat, historikoki ze ditxo eta ze zirto zeuden bertakoen gogoan, bildu, horiek aztertu eta berriak asmatu eta gehiago osatu zuten unitate didaktiko bat eskualdeko ikastetxetan hori lantzeko, ez? Eta pixkat zirto modernoak, ez? Pixkat, rapaire edo bat bazuten, eta hori aplikatuko dute ikasturte honetatik aitzina eskualde horretan, eta behar bada zabaldu dute gehiago, ez? Orduan, begira, lehen erran duzu, ez? Zertarako, ez? Pixkat, begira, ez? Eskualde horretan, kasu konkretu horretan, ezagutzeko, ze ondare duten, ze historikoki zer diren, zer izan diren, eta gero berritu, eskoletan sartu eta oraingo belaunaldiei jakineraz erakutsiz zer izan den historia hori, ze ondare duten eta gainera bizi berrituz, ezta. Eta aurten Goierri eskualdean dira kilometroak, 3 ikastolen artean antolatu dute eta orduan, ikerketak behar zuen zentratu Goierri inguruan eta hoxe. Orduan deialdi egin genuen. Eta irabazleak izan ziren Maialen Akizu eta Eresti, nahiz horreitzen orain, nire memoria, Abitzenarekin, baina azkenean Gabiri inguruko talde bat izanen da ikerketa hori jadanik hasia dira eginen duena, eta da Gabiriko bertsolaritza ondareari buruzko, ez da, hor bertsolaritza gune interesgarri bada Gabiria, aspalditik azkar edo fuerte dagoelako bertsolaritza, hainbat ekimen antolatzen dituzte, bertsolariak ere badira, eta pixkat, ikertu nahi izan dute, zer pasatzen den hor, ezta? Eta behar bada interesgarria da, jakitea zer pasatzen den hor, beste lekuetara eramateko, esperientzia hori ezagutzeko, eta zergatik ez, martxan abiatzeko horrelako guneak sortu daitezen, ezta? Orduan orain zuen helburua zein da, ea lortzen duzuen hau zabaltzea beste eremuetara ere? Bai, ederra litzateke. Nafarroko kasuan, kasu horretan, badira, ez, olako gune ikergarri batzuk, ez, bertsolaritzaren kasuan, edo jotaren kasuan, esate dizut, ez da bertsolaritzarea bate mugatua. Nik uste dut jotaren kasuan ere bizik interesgarria izaten aldela, eta berdin Bizkaian, Araban, bakoitzak badu bere interesa ikertua izan dadin, ez? Arabako kasua, Nafarroko kasua, bai, edo iparraldekoa bera, ez da? Iparraldekoa ere, nola dagoen orain egoera, edo nola zegoen duela 22 urte demagun, uste dut, bilakaera handia izan dela, ezta? Orduan zuek ez, bazabiltzate hor, urtetik urtera halako gauzak antolatzen, eta ea geroz eta gehiago diren. Ia, hala aitan da di. Ezakitez, agian ja bukatzeko, alde batetik, ea zerbait faltatu izan den esateko, ala bestela, ze mezurekin bukatuko zenukeen. Ez dakit, beharra da aipatzen alda hor azaroa ondarrean egiten dugula alako mintegi bat, pixka bat olako ikerketen berri bukatu direnak edo proiektuak edo ja abiatutakoak, pixkat aurkezteko jende itzinean, hor Bilabonan berean egiten dugula, ikertzaileak etortzen dira eta bat, biziki momentu goxoa izaten da eta interesgarria, ez da luze izaten, aski laburrak izaten dira, 20 minutukoak edo, azalpen bakoitza, eta horixe, eta xaloan garen ez gero, animatu entzuten eta ikusten dituzten guztiak, ikertzen hasi daitezten edo segi dezaten hala ari badira. Primeran, mila esker, Carlos, eta ongi joan dadila guztia. Hala izan dadila, mila esker. Arte.
Beno, gaurkoz hau izan da guztia. Eskerrik asko oregoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.